Joan den astelehenean, arratsaldez, Estrategia Enpresarial aldizkariaren urteroko zenbaki berezia, berrikuntzari dedikatzen dion zenbakia aurkeztu zen. Ekitaldi hartan, mintzaldi desberdinak eta elkarrizketa desberdinak izan ziren, eta aldizkariaren zuzendariak elkarrizketa egin zidan, eta galdetu zidan gure zientzia, teknologia eta berrikuntza planari buruz, eta plan horretan sartu ditugun gaiei buruz, eta plan horren egiturari buruz. Horrek aukera eman zidan azalpenak emateko, horren gaineko azalpenak emateko, eta plan horren eta berrikuntza itsasargien artean dagoen harremanaz mintzatzeko. Berrikuntza itsasargiak direlako plan horren ardatz nagusiak. Horien inguruan antolatzen baitira ikerketa eta berrikuntza lerro estrategikoak. Datozen 4 urteotarako proposatzen ditugun lerro estrategikoak. Asteazkenean, bestetik, goizean, bisita egin genion EHUko fabrikazio aeronautiko aurreratuko zentroan. Tailerrak ikusi genituen, han dauden makinak ikusi genituen eta azalpena jaso genituen han egiten den ikerketari buruz. Zentro honek enpresa desberdinekin lan egiten du, batez ere ITP eta Dano batekin, baina beste askorekin ere bai, horien bezeroak direnak. Eta ikusi ahal izan genuen zein garrantzitsua den bertan egiten den ikerketa, hain zuzen ere ITPek fabrikatzen dituen motoreetan erabili behar diren metalak eta erabili behar diren piezak diseinatzeko. Oso adibide ona da unibertsitatea eta enpresaren arteko lotura emankor batena, hain zuzen ere. Eta horixe da asteak eman duena, eta justu Gabonen aurreko astean gaudenez, baliatuko dut aukera zorionak emateko, egu berri ona opatzeko eta urte berri ezin hobea izateko mundu guztiari.